Geometriarekin jarraituz eta konkretuki laugarren helburuan espazio metrikoan distantzia kalkulatzen jarraitzen dugu. Kasu honetan, hirugarren kasua, bi plano paraleloen arteko distantzia nola kalkulatzen den aztertuko dugu. Bueno, horreko kasuak ezagututa nahiko sinplea da. Demagun dauzkagula bi plano, pi eta sigma, eta beraien artean paralelok izan behar dira, noski, bestela distantzia ezingo genuke kalkulatuko, ze paralelok ez badia ebaki ingo liateke zuzen batetan. Orduan, demagun daukagula pi planoa eta sigma planoa. Bueno, ba, bi plano hauen arteko distantzia kalkulatu nahi izango bagenu, egin beharko genuken bakarra da, plano batetan, bietako edo zeinen, puntu bat aukeratu. Adibidez, hemengo A. Nola kalkulatuko genuke hori? Bueno, azkenen, demagun sigma dela, ez dakit, x gehi, ken z, berdin bi. Bueno, ba, ekuazio hori betetzen duen edo zein x, y, z kombinazio plan hortakoa izango da. Orduan, ez dakit jartzazu adibidez, i eta z jar 0 jartzen ditugu, eta x, ba, kasu honetan bi, bi gehi 0, ken 0, berdin bi. Os, puntu hori, plan hortakoa izango litzateke. Vale. Eta gero, egin beharko genukena da, puntu horretatikan, pi planoaraino dagoen distantzia kalkulatu. Vale, justo, bi hauen arteko distantzia kalkulatu. Hau da, nola baita esateko. Distantzia pi eta sigmaren artean izango da. Distantzia berdina A puntua eta pi planoaren artean dagoenekoa. Eta hori badakigu kalkulatzen, bi modutan gaine aurreko bideoan ikusi dugun bezala. Vale. Bilatu ezakegu nahi izan ezkeo, A prima puntu aurrena eta gero bi puntuen arteko distantzia kalkulatu, ala zuzenen puntutik planorainoko formularekin kalkulatu. Bitako edo zein. Maitza izango da planotik punturainoko dagoen distantzia.